Bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera astelena da, baina guk asteburua luzatu nahi dugu. Eta nola egingo dugun hori, musikarekin. Sor dezagun giro goxoa, adibidez, jazarekin. Gaur ez da jasaren mundu eguna, ez da jasaren sorreraren urteurrena eta ez dago jas jaialdirik inguruan. Baina guk jasa ospatu nahi dugu, gaurko egunez gertatutako guztiak jasarekin zerikusia duelako. All day through in that small cafe, the park across the way, the children's carousel, the chestnut trees, the wishing well, I'll be seeing you in every lovely summer's day. Gaurko egunez jaio zen entzuten ari garen Billie Holiday handia, jazz kantaria, jazz modernoko kantaririk ospetsuena egian. Bere deitura artistikoarekiko hitz jokoa den izenaz ere ezaguna zen, Lady Day. Abesteko modu erabat pertsonal eta hunkigarria zen bere ezaugarririk nagusiena. Robert Christo kritikariaren ustez paregabea eta behar bada mendeko kantaririk onena zen. Bestalde Frank Sinatrak esan zuen, bere eragin handiena eta zalantzarik gabe eragin garrantzitsuena izan duena, azken 20 urteetako kantu herrikoi estatu batuarretan. 1972an Diana Rossek Lady Sings the Blues filmean antzeztu zuen Holidayren lan autobiografikoan oinarrituta dagoena. Filmak arrakasta komertzial handia izan zuen eta Diana Rossek ere sari ugari jaso zituen. Blood on the leaves and blood at the root, black bodies swinging in the southern breeze, strange fruit hanging from the poplar trees. Pastoral scene of the gallant South, the bulging eyes and the... Beste abesti hau ere berea da Strange Fruit abestia. Time aldizkariaren esanetan, 20. mendeko abestirik onena, baina ez da berak sortutako kanta ospetsu bakarra. Billie Holidayek God Bless the Child abestia idatzi zuen 1939an. Hau ere 20. mendeko abesti honenen zerrendetan agertzen da. 3 aldiz grabatu zuen abestia Billie Holidayek berak, baina gerora jazz munduko musikari askok egin dituzte beraien bertsioak. Adibidez, Freddie Hubbard trompeta jotzaileak. Eta Freddie Hubbardek ere gaurko egunez jaio zen Indianan. 1960ko hamarkadaren hasieratik bebop, hard pop eta post-pop estiloak jo zituen. Bere tonu bereziak jazz modernoaren eta beboparen ikuspegi berriak sortzen lagundu zuen. Ba, entzun dezagun. Jasarekin jarraituta gaurko egunez jaio zen Mongo Santa Maria, Habanan, perkusionista eta orkestra zuzendari kubatarra izan zen.
jazz latinoaren adierazle nagusietako bat. Hasieran Tito Puenterekin aritu zen, baina 1961 aurrera bere taldeen buru izaten hasi zen Joao Donato eta Chick Corea bezalako musikariekin, eta salmenta arrakastatxoak ere lortu zituen. Hala nola Watermelon Man, Herbie Hancocken kantatutako bertsioa. Mongo Santa Maria 2003ko otsailaren bateko goizaldean hiltzen, Miamiko bere egoitzan, bihotzekoak jota, 86 urte zituela. Bere eriotzarekin 20. mendeko kubatar musikaren ospetsuenetako bat desagertu zen, baita jazz latinoaren garapenean eragin handiena izan zuen kongerenoa ere. Baina gurera ekarri behar dugu jaza, gaurko egunez jaio baitzen Sylvain Luc 1975 Baionan jaiotako jazz gitarra jotzailea. Egungo Euskal Herriko jazz musikaririk garrantzitsuenetzat jotzen dugu. 9 urterekin Baionako kontserbatorioan biolin eta txelo ikasketak hasi zituen. 5 urterekin jotzen hasi zen gitarra klasikoa lantzen jarraitzen zuen bitartean. 15 urterekin Bull Quartet taldea sortu eta berarekin 1982an Donostiako jazaldian sari bat erdietsi zuen. 2000an Trio Sud hirukotea sortu zuen eta horrekin talde honenari dagokion Victoire du Jazz saria lortu zuen 2003an. Entzule, ulertzen duzu zergatik aldarrikatu nahi dugun egun hau jazaren mundu eguna bezala, ezta? Hala ere, egutegian badago beste nazioarteko egun bat, eta ofizialtasuna duenez hori ere aipatu beharko dugu, ezta? Bai. Gaur, apirilak 7, osasunaren mundu eguna da. Osasuna eskubide oinarrizko eta unibertsala dela aldarrikatzeko ospatzen da. Aurtengo leloa hasiera osasungarriak etorkizun itxaropentsuak izango da. Eta gaur, bertan urtebete iraungo du kanpaina bat hasiko da. Ama eta jaioberrien osasunean oinarrituta. Gaur egungo kalkuluen arabera, urtero 300.000 emakume inguru hiltzen dira tragikoki haurdunaldian edo erditzean. 2 milioi jaioberri baino gehiago hiltzen dira beren bizitzako lehen hilabetean, eta beste 2 milioi inguru hilik jaiotzen dira. Zifra horiek 7 segundoan behin aurre ikus daitekeen heriotza baten baliokide dira. Gutxi gora bera. Eraikia arresiz arresi Zulo bat eta beste bi Gorputz bat lurperatua bi aldiz Edo 3, edo 4, edo 6, edo nork jakin Gorputz bat lurperatua min Egia esan jazaren lasaitasunarekin eta efemeride honen tristurarekin, ez dakit pixkat ilun geratu zaigu goiza, agian erritmo pixka bat sartu behar diogu egunari, bezala kafeak ere ez du konponduko hau june. Erritmoa diozula ezin aipatu gabe utzi, Euskal Herriko itzulia hasiko da gaur bertan Gasteizen. 2025ko itzulia banakako erlojupeko batekin hasiko da, azken edizioan bezala. 16,5 kilometroko etapa hau Gasteizeko Buesa Arena estadiotik irten eta bertan amaituko da. Etapa honetan ez da alde nabarmenik espero favoritoen artean, baina 2025ko itzuliaren lehenengo liderra erabakitzeko balioko du. Gure lehenengo liderra badakigu zein izango den eta Gasteizen dago jada. Josune Belez de Mendizabal, Amarika aretoa zitze egingo digu gaur. Aragorputz elkartea ere ezagutuko dugu. Zikliko izateak zer dakarren ikasi eta beste hainbat gauza esango dizkiguen Ara Dominguezek. Eta azkenik sare sozialen inguruko eztabaidatxoa izango dugu gure artean.
Baizue, apirilak 7 ditu ez da jazaren mundu eguna, baina bada astelena. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin Junerro bateti barguren. Astelenon, Txarrak enduta ondo? txarrak enduta ondo. Eta zuekin Goreti Oreja Michelena. Egunon. Oraindik gogoratzen naiz dantzan. Bai. Ez genuen esperantzarik, baina bai, lortu duzu. Eta ni hemen txena, Goiuri ez iza Arandia, egunon berriro ere guztioi. Voy a escribir algo que duela porque me jode. Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, bigarren kafeak 957. saioa du, apirilak. 7 eta gu hementxe gaude gure maite dutak zuekin elkarbanatzeko prest, baino lehenengo txata irakurriko dugu ze egunon diote Goreti aspaldiko Goreti zer modu zaude? Aspaldiko gorka zuri ere. Ba, oso ondo, egia esan oso pozik hemen egoteaz berriz. Bai, ze polita, ze goixo horrela astelena. Hemen notak ere jarri dizkigute eta June gaur garaia, koreografian. Ensaiatzen aritu zara asteburuan? Noski, eske bakizu, hankak ez ditut erabili, baina besoak! Bueno, Sigo en esta habitación, pero ahora duermo solo. No cogiste nada, pero te llevaste todo. Gorkak aipatzen duen ere maite duta da aste santua datorrela eta bidaia antolatu dugula bi Gasteiztarrekin. Nola gustatzen zaidan Gasteiz, Bai, Gorka baduzu zuk hemen lotura Gasteizekin guri ere asko gustatzen zaigu, Eta kontatu behar dizet, ez dakit Josunek hau entzungo duen, ze entzuten balin badu herri eta egingo dit, baina ni asteburuan Gasteizen ibili naiz. Mirando atrás no soy feliz. Cantarte así no va a servir. Ya no escuchas Merina Gris. Ya sé. Tira eta June, zer maite duzu? nire, maite dut antzat eukitut zarantza asko zeba ditut maite dutak kontatzeko, baino erabakiet maite ez dut bat esatea, beti aldarrikatzen direlako gauza ezberdinak, hemen beti aldarrikatu ditugulako gauza ezberdinak, eta agian, batzuk esango dute agian testigantza gabe aldarrikapen horiek ez dutela, zilegitasunik edo. Eta aldarrikatu nahet lasai iristera etxera, edo lasai iristea autora. Aurreko asteazkenan hemen elkartu ginen gure lankide zenaren iratiren despedidako afaria egiteko asmotan edo. Eta etxera bidean ni Julenekin nindoan kotxerantz, eta Julenen kotxetik nire kotxera egongo ziren 5 minutu baino gutxiago. Eta Julenek esan zian, hurbilduko zaitut kotxez minutu bat izango litzateke. Eta esan nian ez absurdoa zela. Eta hartu nuen frontoiatzeko plazatik bidea, eta plazan bazegoen kuadriatxo bat, baina ez nion kaso askorik egin, euria ari zuen, telefonoz hitz egiten hasi nintzen justu, eta batean sensazioa izan nuen norbaitek jarraitzen ninduela.
Eta hasi zitzaidan pertsona bat atzetik erraxika, txika, eta esaten nuen, ez da niretzat izango, buelta eman nuen eta bai, niretzatzen. Eta atzetik hasi zitzaidan, eta geroz eta azkarrago zetorren. Eta bi pertsona ziren. Bi pertsona horiek nerik erraxika hasi zitzaizkidan, eta bai izan zela momentu bat panikozkoa, enekena non sartu, zer egin, eta ikusi nula batean argia horrondan dagoen ambulatorioan. Eta bai izan zen, esan degunan bezala askotan ez, belagunak ditut emuan niko nahintxo bertan ezin dut korririk egin, eta hori zen buruan neukan gauza bat. Eta, suerte zigo nintzen ambulatoriora, timbrea jo behar hartzen sartzeko, baino haiek ikusi zutenean atera hurbildu nintzela, hor ja begira gelditu ondoren erabaki zuten aurrera jarraitzea. Tartetxo bat itxegin nuen goian, eta gero iritsi nintzen kotxera, dardarka, baina iritsi nintzen. Eta hori aldarrikatu nahi dut. Ez dugula maite hau, 8.000 aldiz esango dugula horrelako gauzak gertatzen direlako, eta aspertuta gaudelako. I don't want it, and if you want it, let me go. I will never be like her. And I don't want it, and I don't want it, and if you want it, let me. Guazen gauzak argi esatera. Ze puta mierda. Bai. Esango diguten horreite, bai, irratian horrela ez hitz egin mesedez. Bueno, batzuetan barrutik ateratzen zaigu horrela hitz egitea eta esan behar dira horrelako gauzak. Hori da, puta mierda bat bizitzea horrela eta beldurrez joatea etxera, lagunekin afaldu ostean, ondo pasatzen aritu ostean, eguna bukatzea gaizki horrelako zerbaitengatik. Eta nik bai esango dela, agian eskezakit nola deskribitu, baino pixkat poztu nintzen kasu horretan telefonoz nire bikotean aukalako. Eta hark ere beldurra pasazuelako. Lasai Jone. Aurkezten naizelako beti txikia, beti txikia. Tripana hasiak egien erdian nahi du joan erdira, betiko tokira. Ontatik ez luze hasira, guazen oskorrira, kotxe begira. Orain izanera, uki ezina, deziren bido txikira, eta gero ondira, sokatik antira, bikira bazita. Esan deguna ez, iruditzen zaidalako askotan esaten degula lasai iritsi nahi dut etxera, baina agian pertsona horiek inoiz ez zutelako horrelako ezer bizitu. Eta nire bikoteak esate iritsi nintzenean, etxetik antzutitu naiz korrekan ebilen zapata jazen, naiz eta tolosa ordu erdira egon, bai izan zen zerbait bira behintzat, zuk hau bizitu dezu ere nerekin batera. Orduan, hori, agian zuek kaletik ez duzuen aita egingo, baina momenturen batean errepide, espaloiaren zure aurrean neska bat ikusten baduzu velozidadea handitzen, pasa beste aldera. Lagundu kaleak behintzat erosoagoak izaten. Eta badakizu zer den garrantzitsua, orain adibidez Juneren mutilak, iaia bere azalean bizi izan duela hori, bere azalean ez inoiz ez du bere azalean biziko, baina ikusi zuela ez gertatzen zena, eta orain garrantzitsua da zuek ere horrelako egoera batean, egon ostean, zuen lagunak, zuen ingurukoak kontzientziatzea honetaz. Hau da, zuk balin badakizu, sentitu balin baduzu, ze beldurra sentitu duen zure neska lagunak, zure lagun batek hau gertatu zaionean, mesedez hitz egin zuen lagunekin, zuren gizonezko lagunekin, eta esan, ez egiteko horrelako gauzak aletik. Zuen ardura da, konplizeak ez izatea. Opa, June diote txatean. Irakurri dut. Aupa! Bueno, Goreti, dizugu gogoratzen zera maite duten kontu honetaz? Ekarri duzu maite dutik prestatuta? Orain giroa pixka bat nahaztu egin da, eta horretu batean maite duten entzatea. Baina bai, Ez, baino bota, laitzeko pixkatago. pentsa dut ekarri dut ze, aurreko ostiralean, joan nintzen, hemengo lankide den Bai? Bera da behi lantolakuntzan, algarak launen eta ibiltzen da, eta antzerakoetan, eta antolatu zuten ipuin lehiaketa bat. Eta ostiralean izan nintzen, grabatzea tokatu zitzaidalako, eta pentsatzen jarri nintzen, eta esan nuen zenbat urte dira, inork ipuin bat kontatu ez didala.
Eta han nengoen ipuinak entzuten eta sentitu nintzen berriro umea. Eta esan nuen, ze polita heldua izan da ere, ipuinak entzutea, irre egitea, emozionatzea, eta ez dakit sentitu nintzen, bai, oso polita izan zen, eta bukatzean gerturatu nintzen bere gana, eta esan nion, jo, ze polita, eta ze gustora egona izan, eta sentitu arazi didazuen. Ze polita, guk hemen bigarren kafean ipuinak asko maite ditugu. Nik agian ia astero esango dut esaldi hau, baina benetan entzun nuenetik hiltzatuta geratu zait, eta asko gustatzen zait, behin irakasle bati entzun nion. Bueno, ama bat kezkatuta zegoen alabari bularra eman beharrean biberoia eman ziolako, eta hartun sentitzen zen ama txarragoa, okerragoa, edo bueno, horrekin zegoen kezkatuta, eta irakasle batek esan zion, begira, nik 25 ikasle ditut, ezin dizut esan zeini eman dioten biberoia eta zeini eman dioten bularra, baina bai esan diezazuket zeini irakurtzen dizkioten ipuinak eta zeini ez. Eta horrek desberdintasun handiagoa egiten du, esnea bularrekoa izan edo biberoiokoa izan baino, beraz? Kontuan eduki hori ipuinen garrantzia. Isiltasunaren bagoian idazten, tren batean nago. Kantu bat egin dizut, gauza aldatzen, diren unera. Eta nola Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde gurean dagoeneko, berari ere bere maiteuta galdetu beharko diogu. Josune, prest daukazu? Bai, badaukat prest, baina begira, lehenik eta behin eskuan hartu dut libretatxo bat, eta hemen, ez dago gorri kolorekoa, ez da beltza, ez da ere, da laranja, baina hemen apuntatuko dut, Goreti etorri zen Gasteiza asteburuan, eta ez zidan abixatu. Vale, Goreti ez, Goiuri. Goiuri, barkatu, Goreti, zuzatu zenean abixau, Hemen. Bai, Goiuri, eta bada, asteburuan etzen izango balarun batean. Bai. Ene! Bueno, bitu, esango dut gauza bat, zure alde. Larun batean funtzioa izan genuen, ikuskizuna egin genuen izaskun arruen, eta esango izut, nire maite duta horrekin lotura daukala. Eta, eskerrak etzen didan deitu. Nik uste dut zuk zerbait bazenekien. Nik banekien. Bai, bazenekien, eta orduan, santzionen bazdu deituko, ze gainera, ez dut lekurik izango, eta, ez da posible izango, oso ondo Goiuri. Banekien. Ostiraletan, Oiana Maritorenak prestatzen digu arte eszenikoen agenda, eta aipatu zuen, zuk ere emanaldia izango zenuela asteburuan, eta horregatik larun batean joan nintzen, eta esan nuen, Josune, pakean utziko dut, eta ibiliko. Ze pena, behitu, bi maite duta ditut, horrekin lotuta. Lehenengoa, bai, Gasteizen egin genuen ikuskizuna, ogiak izketan baleki, eta salmenta nahiko flojo zebilen. Ni horretara ere dedikatzen naiz, sortzaile guztio bezala, azkenean denetarik egiten dugu, eta zabalkundean, bai, komunikabietara bidaltzen, elkarrizketak egiten, lagunei gogorazten, batzuk badira beti esaten dutenak, abisatu, mesedez, abisatu. Eta gero abisatzen diezu, eta beste batean jogo nahiz, eta nik pentsatzen, jakingo bazen dute zenbat kostatzen den bolo bat lortzea, zirkuito batean ez bazabiltza, zoa zate, eta holan ibiltzen naiz nibe bai, ez da? Lagunekin eta ezagunekin pixkat, nik esatu dut arrantza ez dut egiten sarearekin, baizik eta kaina beraz, eta hornoa, igual honek ez du ikusi, abisatuko diot, holan nabil, Total, maite duta. 30 sarrera bueltan saldu ziren, larun bata goiza bitartean, eta pentsatu genuen, aulkiak jarriko ditugu olako moduan, eta, pixkate erosoago ez, baina, nola egon, pixkate, ez dakit, hoize, ze batzutan bestelan jartzen dituzu aulki guztiak, guztira daude 85, uste dut esan ziatela, horri zazkun arruen, eta esan, 30 bakarrik, gutxi, guazen jartzea holan medialuna batean, eta gertuagokoa, ez dakit, total, 7. Eta 7 terdietan hastekoa zen, zantziaten Josune, 60 daude salduta,
Eta jo, danak esnatu dira siestatik eta ben etorri nahi dute. Bueno, azkenean bete zen. Beraz, Goiuri, ondo egin zenuen. Hori nire lehendabiziko maite dut eta gainera, hemen spoiler txiki bat egingo dut, antzeslan honetan, nik ez dut ikusten zenbat publiko dagoen hasieran. Bai, azten delako orea, ore bat arpeian dudala. Iratzen naiz, gertatzen dena, eta gero kentzen dut. Eta orduan hartzen dut nik beti sorpresa. Eta sorpresa polita izan zen, Izaskun Arrue aretoa bete-bete eta ikustea, aurpegi batzuk ere sanoen, ai, ama, klaro, noski, duela 2 aste honi ere bidali nion, nik ja aztuta, erabat, zeini eman nion txapa, eta zenbat bider. Eta, bai, pues, oso polita izan zen, eta gero bigarren maite duta, honekin lotura zeukan abe bai, orain ahaztu intzait. Ai, Amar. Ai, ba. Baina, bai, bigarrena zoragarria izan zen. Nik usteet, urte desente daramatzat antzerki gintzan, desente ez da ere, baina bai, aurten 10. urte urrena bete da, eta normalean, ikuskizunak hartzen dizun denbora da, ia gutxien irauten duena egun osoan zeharreko plangintza zoro horretan, ez? Karga, deskarga, izaten da nahiko estresantea, eta kasu honetan nik eramate dut furgoneta, orduan, bai, fizikoki ere nekatzen du asko, ez? Ez bakarreko holtza gainean egotea, baizik da dana. Eta hemen etxean egonda, uste dut, lehenengo aldia dela urteetan, ez dudana jaso ostean, hau da. Gaina, Izaskun Arruek dauka ondoan, hau da, pareta gurutzatu eta antzokia, eta berna. Beraz, enuen jaso behar izan, eta segituan garagardo bat hartzea jo nintzen, bertan zegoen lagun kuadriarekin eta horrela. Ez izan zen, marabillosoa. Bai, eta gaur, orain, honen ostean, jun behar dut dana jasotzera, Januntzin duen, ez beteta, digo, ama, venga. Baina bai, nire maite duta hori izan zen, gero partekatu alizatea, subidoi hori guztia, eta, etorri zirenei, nik txapa ematen diet, hori ere esango dizuet, eta bai aurretik eta bai ostean. Ostean gero, iaia banan noaz, eskerrik asko, bai, holan ibiltzen naiz. Orduan, gustora ibili ginen. Eta Goiuri, urrengoan mesedez, zu eta Gorka zaituzte hemen apuntotea, ze Gorkak beti izaten dit, Gasteizanoa, ez dakiz, gero ez da gertzen. Ez da gertzen. Jarri du, ni urrengo igandean noa, Josune, urrengo igandean. Urrengo gandean ez dakize plana daukadan, Gorka, oraindik. Momentuz ez dakat bolo gehiorik, así que, baina bai, holaxe, bai, oso asteburu polita izan dela, bai. Olasunen erdian, ez daukagu kartarik manga azpian, ego estutzen gintuzten ariak gori itxutzen gintuen argia. Eskainia zu azken dantzaldia, dantzan bete. Nik eren ere maite duta kontatu behar dizuet. Badakizue zer maitu dudan ezakit egon zareten noizbait egoera honetan, baina atzo gertatu zitzaidan negoen lagun batzuekin bazkaltzen. Eta baizketan ari ginela, claro, Euskal Herria oso txikia da eta orduan konturatu ginen, gure inguruko norbait gezurretan ari zebilela. Ari zela eta gezurra esaten ari zela eta orduan bazkaria bapatean Alkizako ostatuko jantokiko mai hoi bihurtu zen ez dakit, ziaren, FBI-ren edo etxe zuriaren bulego bat, eta han lagunak guztiak mugikorrarekin informazio bila batetik bestera, ea egia non topatuko ote genuen, Googleen begiratzen gauzatxoak baita ere, da nola lortu dezakegu Instagram honetako informazio, hau hemen nondik deskargatu dezakegu horrelakoak, eta bapaten benetan konturatu ginela, janaria ahaztu egin zitzaigula eta ari ginela sekulako ikerketa poliziala egiten gertatu zaizuen noizbait. Bai. Esan behar dut, ez ditu dala maite gezurrak, baino maite dudala gune hori eta sentitzea, ez dakit, esango nuke gaur egungo akelarreak. Nik uste dut neskak badugula gaitasun bat horretarako, Bai. Eta batez ere lagun artean gaudenean, elkarri laguntzen. Bai, zagaina ez zuk egia jakin nahi duzu, ez duzulako nahi zure lagunari inork mine egitea, eta orduan topatzen dituzu, bapatean badaukazu informatikako masterra, HTML kodigo Java eta kodigo guztiak ezagutzen dituzu,
Eta horixe, baita polizia zara, ikertzaia zara, bueno, batzo une hori bizizan nuen, eta egia esan momentuan bazegoen kezka bat, ez? Gezur horrek sortzen zuen kezka bat, baina kezka hori alde batera utzita oso divertigarria izan zen, eta horixe baite duta. Haue peldu zidanari nola esan Asko nuen esateko Asko zuri emateko Baina Josunek asko du esateko, asko guri emateko, Peio Erreparazek zetak eta Maixusen abesti honetan esaten duen bezala, beraz, Josune, kontatu, gaur Amarika Aretoa izango dugu protagonista. Bai, bi albiste ekarri dizkizuet hemen Araba aldetik eta lehenengoa, bueno, positibotzat hartuko dugu, nola ez ba, eta bigarrena, gero etorriko da. Bale? Hau da, beti esaten den bezala, zena jaguzu, ona lehena edo txarra, ez? Bueno, hasiko gara ona den honetatik, eta bai, Amarika Aretoa. Bizkat, testu inguruan jartzeko, Amarika Aretoa, igual danok ez dugulako ezagutzen, hemen Gasteizen oso ezaguna da, Amarika plazan dago, Amarika plaza da Gasteizko erdigunean dagoen plazatxo bat ere bai, eta izena datorkio Fernando de Amarika margolariaren memoriari lotuta, bai. Urtarrilean kontatu nizuen, aipatu nizuen Amarika Aretoaren berri, kolokan zegoelako. Urtarrilean 28an, hain justu ere, albiste bat irakurri genuen komunikabidetan, eta esaten zuen, nolabait erakusketa espazio honek bere ateak itxiko zituela betiko. Hala jakinarazita Arabako Foru Aldundiak. Eta horren ondorioz, hemen sortzaile komunitatea hasi zen modu larrian lanean, eta zergatik ez itxiko zuten Amarika Aretoa, Arabako Foru Aldundiak esan zuenagatik, ekintzailetza zentru bat egin nahi zuten. Neri ez galdetu zer den hori, niri kontzeptu hau oso abstraktua iruditzen zait, ez? Ez? Niri oso arraro. Bueno, arraro. Mentalidad tiburón, mentalidad tiburón esaten dugu hemen beti. Pues bai, nik hori antza ez daukat, ni naiz más pececillo, beagoz dulces, ez dakit. Bai, hori aurreratu zuen Arabako Foru Aldundiak, eta horren ostean esan bezala, otsailaren 3an ja erantzuna ailegatu zen, hau esan bezala urtarrilaren 28an, otsailaren 3an ja aldaketa horren aurka eratu zen elkarte bat, sortzaileen elkarte bat, aretoa ixteko erabakiaren kontra zeudena, ez? Eta esaten zuten etzela behar ekonomiko edo estruktural baten ondorioa, baizik eta erabaki politikoa zela, eta listo. Orduan, artistak, sortzaileak eta gizartea orokorrean elkartu ziren, 80 bat sortzailek sortu zuten elkartea, Amarika Aretoaren aldeko elkartea, eta hor sinadura bilketekin hasi ziren. Egin zuten ekimen gisa sinadura bilketa bat, Change.org plataforman, amarikaelkartea.org webgunearen bitartez batzeko sinadura horiek, eta eskaera eginez Arabako Foru Aldundiari pixkat erabakia birpensatzeko mesedez, eta artea eta kulturaren espazio gisa zen Areto Amarika hori, horrek bazeukala jarraikortasuna handia, eta jarraikortasun hori bermatzeko. Bueno, hilabete hauetan, otsaila eta martxoan, ekintza pilo bat programatu dira, Aretoan, egonda poesia, egonda antzerkia, erakusketak, eta Gasteizko sortzaile asko sortu dute olako izenpean desaskundea eta gerrarik ez izenpean, olako ziklo oparo bat antolatu dute, eta esan bezala denetarik ikusi ahal izan da bertan, eta nolabait erakusleio moduan ere aritu da beste behin Amarika barkatu elkartea, baina Areto batez ere, hemen Gasteizen eta Araban azken finean sortzaile sare oparoa dagoelako, ez? Eta hori biziri dagoela, eta kultur sarean ezinbestekoa dela adierazteko aldarria izan da hori, ez? Total, holan, kronologikoki, horrela hasi genuen urtea, Amarika Aretoari dagokionez, apirilarekin batera zer?
bagaiak bestelako txiribuelta bat hartu duela, eman duela, eta Marika Aretoak aurrera jarraituko duela jakinarazi du Foru Aldundiak, Arabako Foru Aldundiak. Beraz, ateak ez du itxiko, eta aurrera jarraituko du, kultur funtzionamendu eta, modu artistiko horretan, eta kultur taldeek, egin duten presioagatik batez ere izan da Arabako Foru Aldundiak atzera egin duela, eta beste espazio bat bilatuko dute ekintzailetza proiektuetarako. Honek erakusten digu, mugitzeak, emaitzak ekarri ditzakela, ez? Agian ez beti, baina garrantzitsua dela, ezagit horrelako albiste bat jasotzen dugunean, agian besoak gurutzatu eta ja onartu beharrean, agian burrukatzak merezi duela. Bai, holaxe, nik ere irakurketa bera egin dut, ez? Honen berri eman zigutenean, Marika Aretoak itxi bar zituela ateak, eta beste zerbait zetorrela, eta horri beste leku bat bilatuko zitzaiola, eta ni pentsatu nuen, hau erabakita baldin badago, ze zaila, atzera egitea, ez? Pixkat jarrera derrotista horrekin, ze askotan ere, bestelako egoeratan aurkitu gara horrela izan dela, ez? Instituzio batek esaten duenean aurrera, pues horrela izaten da. Ze nolako gaitasuna daukagu gizartean horri kontra egiteko? Bueno, badago, bai, eta gauza asko ere historikoki lortu dira, gizartea eta gizabanakoak kalera aterata. Eta hau izan da olako bat, bai, nik irakurketa bera egin dut Goiuri, Marika Elkartetik ere oso modu positiboan baloratu dut erabakia, eta eskertu egin dute zerreta, esaten ari garen hau, gizarteak emandako laguntza. Eta azken finean laguntza honek nolabait Aldundia, Arabako Foru Aldundia mugiarazi duelako, ezta? Konturatu dira, badagoelako, erantzun bat, interes bat, ardura bat ere bai artearekiko, eta hori dela horretan gauzatzen dela, leku hori bizirik dagoela. Orduan, eta pixkat azpimarratuz esaten ari garen honetan, beraiek kultur elkartenetatik esan dute, horrelako ekintza kolektiboek erakusten digute batasunak indarra duela, eta artea eta kultura funtsezko alderdia direla gure lurraldearen nortasunerako. Horrela nabarmendu dute, hitz horiekin nabarmendu dute elkartetik. Beraz, albiste ona, bota izuet txiribuelta honetan, Marika Aretoa ez dala itxiko, eta aurrera jarraituko duela Marika Aretoak. Claro, hemen kontua da, gero, egia da arrazoi guztiarekin, Josune haserretu egiten zarela, joaten bagara Gasteizera, eta ez bazaitugu abixatzen, baina, hemen arrazoi asko ematen dizkiguzu joateko. Albiste txarrekin ibili ginen hasieran, eta orain denak dira onak. Orain, Izaskun Arroe kulturgunea irikita dago, eta joan gaitezke. Marika Aretoak irikita jarraituko du, eta beraz, joan gaitezke erakusketak eta ikustera. Gero, plan pila bat proposatzen dizkiguzu, beraz, Josune, guk jarraituko dugu Gasteizera joaten, Benga, ala bedi, Bai, baina etorri eta bixa hau, noizean behin. Badaki zerbeza eta garagardoa leku guztietan dagoela, baina, hemen hartzen badugu, Bai, bitu, orain aipatu duzula Izaskun Arrue, hor ere gizarteak, euskalgintzak, euskaltzaleek zerikusia handia izan zuten. Hemen ere erabakia hor zegoen blokeatutara bat, eta Lazarraga elkartetik hasi zienean pixkat zabalkundea egiten, ze gaia pixkat instituzioen artean ere geratuta zegoen, eta, ahaztuta, izan ere, Oian Eder Euskaren etxea itxi zenetik, ia 2 urte pasa dira Izaskun Arrue ireki arte, beraz, jendeari paso egiten zaio, eta orduan hasi ziren pixkat difusioa egiten, eta orduan ekimenak egin ziren kalean, ikustarazi zen hor arazo bat zegoela, eta azkenean Izaskun Arrue ireki da, eta hortxe gabiltza gustora, oso gustora egia esan. Kontu bat, Josune, esan dezu albiste onak eta txarrak, albiste ona ipatu dugu, txarra zerten, hasieran iste erabaki bertzutela, edo beste albiste txar bat daukazu? Txarra, nik, niri hemen ere igual plumero ikusten zait, baina zuei zeruditzen zaizue. Hau ez da lehenengo aldia, ez da ere, baina agertu dira, hemen ikerketa ere bai, Goiuri, hemen ikerketa ere abiarazi du udaltzaingoak. Agertu dira panpin txiki batzuk, txuritxoak. Eta zuko lan urrututik ikusitaz duzu, zer da hori?
igual kotoi zati bat, ez, panpin hoiek feto baten itxura daukate, Eta hoiek agertu dira Zabalgana auzoan, hemen Gasteizko auzo berri horietako batean, hainbat txokotan agertu dira panpin horiek, eta zer dira? Umekiak, fetoak irudikatzen dituzten panpinak dira, eta ez datuz bakarrik, badizik eta esaldi batekin. Eta horrela dio, bai. Horrela ikusten da ekografia bat, soilik 9 asterekin laguntza behar baduzu, eta orduan jartzen dute e-mail bat. Ez da egia izango. Bai, alaxe da, eta hemen, alea aldizkariak, astekariak jaso du albistea, hortik anatea dut nik, beste leku batzuetan ere agertu da, baina, beraiek nik ustute hasieran egin ziotela albiste honi lekua, eta antza ez da lehenengo aldia. Hazte oir talde ultrakatolikoaren, ultrakatolikoa den elkarteak 2000 eta ez dakit zenbagarren urtean ere olakoak agertu zituen, Gasteizko beste toki batzuetan. Hori da, euren modua, nolabait, euren jarrera abortuarekiko adierazteko. Orduan olako panpinak. Eta hemen jartzen duenan arabera, Derecho a Vivir plataforma gutun bat bidali zieten politikari fetu itxurako panpinak eta odola irudikatzen zuen tintarekin. Hortxe, baina, bada, harrigarria ere irudia, alean esan bezala hori jaso dute, eta bertan ere, hasi zebe una ekografia con solo 9 semanas, holan jartzen zuen. Hori da zabalkunde kanpaina, abiatu dela, eta ikerketa ere hortxe dabil. Orduan, hori da ekartzen dizuedan txiribuelta galanta, Zabalkunde kanpaina esan duzu, nik gorroto kanpaina dela esango nuke, oso bortitza iruditzen zait. Uste dut haurdun geratu den emakumeak beti izan behar duela eskubidea erabakitzeko zer egin, haurdunaldi horrekin, eta banatzea horrelako panpinak gaizki sentiaraziz momentu horretan dagoen norbait. Eta pixka bat bere erabakia zalantzan jarriz, hori gorrotoa iruditzen zait, eta ez zait bat ere gustatzen. Zeagian ez da aborto klinika baten aurrean pankartarekin jartzea bezain agresiboa, momentu horretan, baina hala ere, panpin honekin mine egin nahi duzu. Zenik ez dut uste, benetan horrela, benetan lagunduko duzun norbait. Eta hain bizitzaren aldekoa balin bazara, horrek ere sekulako nazka ematen didela konparazio horrek, ez? Haurdunaldia eten nahi balin baduzu, ez zara bizitzaren aldekoa, beraien esanetan. Baina tira, benetan bizitzaren aldekoa balin bazara eta lagundu egin nahi balin baduzu, badaude beste 1000 modu laguntzeko, eta honek ez dakit zeini laguntzen dion. Eta ez dakit, benetan egongo ote den emakumerik panpin hori ikusi eta erabakia aldatzea erabakiko duen ikakian egongo da. Kasu horretan ere bere erabakia izango litzake. Iruditzen zait izugarria, geratu zaitola. Bai. Ez dakit ikusteko aukerarik baldin bakazue, alean agertzen da, alea. Erakutsi ditugu, streaming bidez jarritzen gaituztenek ere ikusi izan dituzte argazkiak, bestela Josunek esan bezala alea egunkariko webgunean ere hortxe dituzue. Bai. Izugarria iruditzen zait, benetan oso bortitza da. Egoera horretan dauden emakumen eguneko haundi bat gehiengoa esatera osartuko nintzake, gaizki pasatzen ari da erabaki horrekin. Inork ezun egoera horretan egonai. Egongo da eguneko bat naturaltasunez bizitzen duena, eta orduan ez dagoena horrela trauma batean sartuta, baina eguneko haundi bat, emakumen eguneko haundi bat, gaizki pasatzen egongo dira momentu horretan. Erabakitzen balin badute haurdunaldia etetea, ez delako
une ona, ez dauzkatelako baliabide nahikoak harreman toksiko baten ondorioa delako, gazteegia delako, bueno, mila arrazoi egon daitezke, eta edo simpleki ez duelako umerik nahi, eta momentu horretan Horrelako zerbait egin Horrelako topatzak aletik. bai, Bizitzaren aldekoak badira, usteko pakean bizitzen Hori da. eta erabakia libreki hartzen. hori da, guztiz ados. Esune, bai egin dugula txiri buelta, Haze... Bai, Bai. Venga, positibotiki, bai, gatu gara hor pixka. Baina, bueno, bai, gaur olakoak ekarri ditut, baina, bueno, asteazkenean bestelako gai batzuk ekarriko ditute Arabaldetik, ea zer sortzen den hemendikan, eta bueno, pues, zuekin egoteko gogotxu. Por cierto, ja, apirilean sartu garela, iaia konturatu gabe, baina gero ja, aste santua, eta bueno, gure kasuan ere bai, San Prudentzio datorrela, bueno, apirila da, inabil total. Inabil, guk holan esaten diogu, porque pilatzen zaigunean aste santua, Pasko astea, eta gero jarraian San Prudentzio, ia 3 aste egoten gara hemen patxa. A ber, parranda handia egingo duzu San Prudentzio egunean, Josune? Ez dakit, aspaldian ja, azkenengo 2 urtean esatera, baina nire favoritaetakoa da, nire jai hori eta Santiago, bai. Santiago uztailan izaten da, eta da justo Gasteizko jaien bezpera, astebete lehenago. Eta gustatzen zaitia Gasteizko jaia, baino lehenago. Bai, gaude pixkat jai goze horrekin, batez ere apirilean, ja estandanan eguzkia nahi duenean, atea daiteke gaur hemen belainoa dago. Nahi duzuenean, ja, altxatu. Ez dit inork entzun. Bueno, pues bai. Bueno, bai, gustatzen zait asko, bai. Beraz, juerga, bueno, nik behitxu, eta hau, zintzotasunez, atzo lagun batekin izketa dugu, joder, neska, guk ja garagardo bat hartzen dugu, eta ja bagaude atope. Osea, norrenta. Gazteek esatuten bezala, norrenta, ja bakar batekin ja, azaude ja, tipi, así que, bueno, hori da juerga guetzat. Barkatuko diate entzulek nire ez jakintasuna, baina San Prudentzio egunean da berriro kuadrillak blusazetan eskaz jazten direla? Badago beste egun bat festatatik kanpo. Hori da Santiago. Santiago, bai. Santiago, bai. Hori da uztailaren, bueno, Santiago eguna dena bada beste leku batzuetan, ez? Oi, ama, ni orain harrapatu nauzu. Santiago guztiak 25 uste dela, ez? Ez, hori. Bai. 25, bai, Santiago 25, eta San Prudentzio 27 bespera, apirilako 27 eta 28 eguna, San Prudentzio eguna. Eta hemen barraskiloa jaten dira, roskillak, gero Armentia Basilikara doa jendea, paseoan, erromeria, bai, retreta eta badago be bai. Horten azte luzea daukazu Gasteizen, ez? Hor San Prudentziotik, gero maiatzaren bata ere hor dago, dena harrapatu dizue 3 asteko aste santuak, hor. Bai, holaxe izaten da, normalean horregatik esaten nuen ez lan gutxi eta, bueno, eta juerga bai, baina, bueno, lan gutxi dagoenean bakizue, hau ere gutxi, xoxak ere, ras, baina, bueno, norbait gonbidatuko gaitu barraskilo plater bat jatera, hemen oso ohikoa dala data hoietan. Bai, Esune, eskerrik asko txiri bueltaren gatik. Zuei, eta asteazkenera arte. Hoi da, asteazkenera arte, edo Gasteizera joaten garen arte, Aizea, zain baldimanago, Bueno, en fin, ez gaitezen horrekin hasi, bestela, beste txiri buelta bat egingo duguta. Bueno, etorri nahi duzuenean. Aio! Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta.
Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa! Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Ilusioetan aurrera goaz nahi gabe, atzeko leiotik kantuz, la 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 la. Aizu Iune, zuk aurrekoan Euskaraldian izena emateko proposamena Bai, luzatu zenigun? bai, hala. Nik beste proposamen badaukat. A ber, bota. Bai, pantaiak, Euskaraz mugimenduak pantaialdia antolatu du, 2. urtez, eta dagoeneko zabalik dago pantaialdian izena emateko. Noiz izango da, maiatzaren 6tik 15 eta ber, ze esan nahi du pantaialdiak. Bueno, Euskarazko ikusentzunezko edukiak sustatzeko, aktibazio sozialerako, ariketaren 2. aldia izango da. Hau da, Euskarazko edabide digital askoren besa izango du pantaialdiak, eta pantaiak Euskarazek antolatu du. Esan bezala, Euskarazko ikusentzunezkoen kontsuma sustatzeko, batetik. Vale. Eta bestetik, pantaien munduan Euskarak dituen gabeziak agerian utziz, erakundeak Euskararen aldeko pausoak ematera gonbidatuz. Atzeko leiotik galduz, la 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 la. Bestera batera esan da, 10 egunez pantaietan ere euskaraz bizitzeko erronka. Eta hemen zer da kontua, edozein herritarrek parte hartu dezakela, eta pantaiak esaten dugunean, pantaia guztiak dira, izan daiteke telebista, izan daiteke streaming plataforma bat, baina izan daitezke sare sozialak, eta izan daiteke zure mugikorra. Haien, zure mugikorra euskaraz jarri dezakezu. Ze aukerak ematen dituzte mugikorrek, eta batzuetan, agian gaztelaniaz daukagu, edo ingelesez daukagu, euskaraz ere eduki dezakezu. Eta ere gehiago, euskaraz ere kontsumitu dezakegu, ze bagoaz, pixkanaka unibertso digitala euskaratzen baita ere. Bai. Geroz eta webgune gehiago daude euskaraz direnak soilik, edo behintzat euskarazko bertsioa dutenak, naiz eta pantaialdiak ere gabezia horiek nabarmendu nahi dituen, ze niri tokatu izan zait, noizbait albiste bat topatu, gaztelaniazko bertsio irakurri, eta goran ikusten dut, EU jartzen duela, eta klikatzen diot euskarazko bertsio irakurtzeko, eta ara, ez dugu ezer topatu. Ez dutelako euskarazko bertsioa sortu. Gabezia horiek nabarmentzeko ere, balio du pantaialdiak, baina tira, ea aurtengo erronka zemuzkoa den, ze 2022an egin zuten, lehen aldiz, eta 500 herritarrek eman zuten izena. Eta ondoren ikerketa bat egin zuten. Ikerketa horrek erakutsi zuen horietatik 177 euskarazko baliabide berriak ezagutu zituela, honi esker. Eta 174 edukiak sortu eta kontsumitzerakoan zituen hizkuntza ohiturak aldatu zituela. Sekulatu datuak dira horiek, 2. izanik agian aurten jende gehiagok parte hartuko du, da, badagoelako lehenengo esperientzia, eta izu, sekulako proposamen interesgarria iruditzen zait, ze nik aitortu behar dizuet, ni euskeraz bizi naiz, baina nire pantaiak ez dira euskeraz bizi. Ni kontsumitzen dut gehien bat, telesaietan kontsumitzen dut gehien bat, eduki... Ingelesezko edukiak. Instagramen jarraitzen dudan jendeak, asko edo gaztelaniaz edo ingelesez egiten du. Mugikorra hizkuntzatan daukazu? Mugikorra gaztelaniaz daukat. Nik ere bai. Nik mugikorra euskaraz daukat. Begira ze ondo. Beti uki dute. Gizu ez pantaia aldatze ditu da nik euskarara. Edo zein pantaia direnak supermerkatuetan ordaintzerakoan beti euskarara pasatzen dut. Parkinean pagatzerakoan beti euskarara pasatzen. Pentsatzen delako norbaitek hori agian datu horiek gordetzen egongo direla. Eta momenturen batean erabilera hori minimoa dela ikusiz gero, agian aukera kenduko dutelako.
Orduan, bai behintzat, juten naizen bakoitzean, edozein supermerkatutan nik nire erosketa ordainduko dut, beti lehenengo gauza aldatzen dut. Eta sartu diot hori nire inguruko jendeari ere, nire amak beti egiten zuen, nik nire amak handik ikasi dut, eta nire inguruan ere zabaldu dut hori pixka bat. Oso garrantzitsua da, konturatzeko baita batean atzera pausoak ematen ditugula, ze horrela konturatu ginen, Decathlonen kendu egin zituztela ordaintzerakoan euskarazko aukerak, eta orduan egon ziren kexak baita pantaiak euskarazetik, eta hainbat ekimenetatik, ze hori ere gertatzen da, batzuetan egon dela aurrekoetan aukera, eta batean kendu egin dutela, Horixe, proposamena luzatu nahi genizuen zuei ere bai, gero agendatxo bat ere prestatu dute, eta aurrerago azalduko dizuet, baina horrela hizketan goxo zaizkigu goizeko 11ak, eta azken ordua ere ezagutu beharko dugu, Itxaso Leonen eskutik, egunon, Itxaso? Kaixo, egunon, aipatuko dugu hasteko guretik hasita, herrizoma elikadura sareak, Zaharrak Arrok eta auzoan bizi etxe bizitza sareak ohartarazi dutenez, Gasteizko udalak eta 21 zabalgune hirigintza agentziak ustu nahi dutela Pintore kalean dagoen korda espazioa. Ohar batean gogoratu dutenez, lokalak denbora zeraman utzik korda bihurtu zuten arte 2022ko ekainak 27an Zaharraz Arrok herrizomak eta auzoan bizik autogestioa, elkarlaguntza eta auzo defentsa ardatza hartuta herri egiturak garatzeko eta indartzeko espazioa errekuperatu zutela. Inolako erabilerarik ez zuen espazioa auzoarena eginez. Martxoaren 20an heldu zitzaien zitazio zedula batek jakinarazi zienez, espazioa desalojo arriskuan dago, oraindik horretarako datarik jarri ez duten arren. Korda defendatuko dutela nabarmendu dute, auzoak berreskuratutako lokala ez dadin merkatuaren logikara bueltatu, esan dutenez herri egituren eta auzoko komunitate antolatuaren mesedetan jarrai dezan. Eta kanpora begira jarriko gara ere azkar pare bat kontu aipatzeko, alde batetik Asiako eta Ozeaniako burtsek beherakada handiak izan dituztela astelehen honetan. Donald Trumpek ezarritako muga zergen ondorioz, izan ere Txinarekin finantza defizit masiboak sendatzeko protekzionismoa aipatu du beste behin Estatu Batuetako presidenteak. Eta bestalde aipatzea ere, Israelgo armadak 14 urteko mutiko palestinar bat hil eta 2 adingabe zauritu dituela Turmusaia herritik gertu, Zisjordaniako Ramala hiriaren ipar ekialdean. Wafa albiste agentziak kontsultatutako iturriek adierazi dutenez, soldadu israeldarrek 3 umeri egin diete tiro, eta hiltzat jo aurretik atxilotu dute Omar Muhammad Sadarrabi eta ospitalera eraman dituzte bestalde 14 eta 15 urteko beste 2 haurrak sabelean eta izterrean bala zauriekin. Hauexek momentuz berritzeko genituenak, 12etan itzuliko gara informazioarekin. Eskerrik asko Itxaso, guk aurrera jarraituko dugu, azkar kontatu nahi nizuen esaten ari nintzen, pantaia aldia maiatzan hasiko dela, eta horren baitan agenda ere prestatu dutela, eta azkar batean hori kontatuko dizut, eta hurrengo gonbidatua aurkeztuko dizuegu. Batetik zer daukagu maiatzaren 6an, 8etan Bilboko kafe antzokian Nikap film irlandarra gaelikoz proiektatuko dute euskarazko azpidatziekin, azpitituluak.eus herri ekimenaren laguntzari esker, eta gero beste herri eta hiri batzuetan ere emango dute filma, beti euskarazko azpititulokin, eta filmin plataforman ere txertatu dituzte dagoeneko, azpititulo horiek esan bezala, euskarazko azpititulo horiek. Zer gehiago, agendako ekintzen baitan protestarako tartea ere, egongo da, eta orduan maiatzaren 10ean, hemen proposatzen dutena beraiek da. Herri edo hirietako zinemetara joan, eta euskarazko eskaintzarik ez badago, euskararen telefono.eus web horriaren bitartez, salaketa jartzea. Bi proposatzen dute, ikusteko, horrekin ere neurtuko dute nola dagoen kontu. Eta, hainbat proposamen gehiago ere egiten dituzte, kuxkuxeatu pantaiak euskarazen sareetan eta animatu izena ematera. Lehenengo edizioan 500 herritar izan baziren, oraingoan izan daitezela gehiago. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8.
Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz. Bertsio asko den aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixka bat aztu igande hontan, bizi osorako. Aurrakarenetik nero abezarora igarotzen garenean, milaka galdera sortzen dira gure gorputzen inguruan. Gehiago, gure gorputzak asko aldatzen badira, eta gure gizarteak ez badu aldaketa horien eta hauek ekarri dezaketen ondorioen inguruan informazio askorik. Zurine Hidalgok kantatzen zuen ziklikak garela gizarte karratu batean, eta hala gara bai. Emakumeon inguruan informazio gutxi dagoen tokian taldeak sortu behar izaten dira, eta horien artean da Ara Gorputz elkartea. 2018an sortu eta gorputzak erdigunean jartzea helburu duen elkartea. Zatozona eta beraztu amore eman, egon gehiago. Gaur haien elkartea hobeto ezagutzeko asmoz eta gai ezberdinetan pixka bat murgiltzeko gurean dugu Enara I Dominguez, egun hon eta ongi etorri bigarren kafera Enara. Egun hon, Enara. Egun hon, mi esker, poza hemen egotia zuekin. Lehenengo bi galdera egin behar dizkizut, gure gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak, eta ez dira galdera bat ere errazak, Aurre aldez aurretik kontatu behar dizut, baina, bueno, nik bi galdera egingo ditut, eta zuk aukeratu dezakezu bietako bat erantzutea. Horrekin konformatzen gara. Bi galderak honakoak dira. Bat, nola irudikatzen duzu, edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala, zure hileta? Bai, aurpegi hori jartzen dute, gure gonbidatu guztiak galdera egiten diegunean. Hori da lehenengoa. Eta bigarrena da, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, eta imaginatu etortzen dela zinema zuzendaria eta esaten dizu. Begira, zure bizitza kontatuko dugu pelikula batean, baina ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekora. Kontatuko dugu soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daitezke 2 hilabete, izan daiteke 5 urte, baina bueno, etapa zehatz bat, hau da, izan daiteke 18 urterekin lehenengo lana eduki nueneko ura, edo 22rekin nere bikotekidea ezagutu nuen udara, edo horrela, zerbait zehatza, ze etapa aukeratuko zenuken. Horiek dira bi galderak eta esan bezala bietako bat erantzutearekin nahiko. Ados. Ba, fuerte azten da kontua, Nik igual, etapana asko ezberdinak etorri zaizkit eta ezingo nuke oraintzen jakin zein, baina izu hiletarena bai, azken garaian gabiltzalare bai, bueno, eriotzaren hausnarketa batzuekin eta eriotza agertu, ez? Ba, bai izan dugu ere bai parada elkarrekin honen inguruan hausnartzeko eta, bueno, nik horrela ba, zuaitzez betetako toki batean imaginatzen dut, lurrarekin konexioan dauden ere, bueno, maiteak diren pertsona guztiekin, eta alba da, ez? Hileta izan dadila, oraindik ere unetxo batzuk ditudanean bizirik, ez? Osea, azkeneko errat hori horrela pasa izateko aukera izatea gertukoekin, zuaitzez inguraturik, azken garaian horiek bai ere azterketa lerro nagusia nola baitez, edo nire behatze handia da ematen, izaki marabilloso hauek, beraz horrelako zerbait esango nuke, bai festa, bai negarrako espazio ere bai, haure asko hausnartu dugu azken garaian, ez? Zelako une gutxi ditugun elkarrekin negarra egiteko eta ze osagarria eta osatzaia den, beraz horrelako festa eta, negarra eta farra, azken garaian ere experimentazio eder bada, ez? Zaude hor, negarra tope eta derrepente kriston agarak, ez? Lagun batekin edo, horrelako zerbait imaginatzen dut. Asko gustatzen zait, negarra eta farra kontzeptu hori, eta horrekin geratuko naiz. Eskerrik asko erantzutagatik, badakit ez direla galdera errazak, baina orain Junek egingo dituenak agian erraxagoak izango dira. Edo ezagunagoak egingo zaizkizu. Hori, ezagunagoak behintzat egingo zaizkizu, ze, bai, hasieran jo nahi nuela pixka bat hasieretara, ez? Eta aipatu dugu Ara Gorputz 2018an sortu zela, nola sortzen da elkarte hau, zein lehen kontaktuetatik edo zein utxunetatik sortzen da?
Ba, bueno, elkartea berez, hori 2018an esan duzun bezala June, orain gaur egun kooperatiba gara ere, hau ere bai, aipatu nahi dut, ze horrek, bueno, ba, bestelako egitura sozioekonomiko guretzat oso garrantzitsua ematen dio kontuari ez. Eta, bueno, ba, hasierako une haietan, ba, oso polita izan zen, ze Jon eta biok, garela gaur egungo bazkide langileak, kooperatibakoak, ba, oso gertu bizi ginen, baina ez ginen ezagutzen, eta, bueno, modu virtual batean topatu ginen, eta ara, bizilagunak, ez? Kasi, oso gertu ginen. Biek ja aurretikan egin genituen ba, gure hilerokoaren inguruko hainbat ikerketa, nolabait modu bakarti batean, edo bueno, beste hori ez, virtualidade honetako Erika Irustaren lanari jarraiki, hau ere Erika Irusta guretzat bada garrantzitsua ez gure hasierantan egin genituen ez, esandako ba, barne ikerketa guzti horiek eta elkartu ginen esan genuen, wow, hau honekin zerbait egin behar dugu, ez hau ezinbestekoa da sozializatzea, ze bueno, ba, biak eta gero beste hainbat entzun ditugun bezala, bai estatzen aldugu hilerokoaren kontu hau, oraindik ere mina, sufrimenduz, bakarrik isilean, isolamenduan, ez, bizitzen dugula askok, eta honi hausteko, ba, hori izan zen helburu nagusia. Helburu horietatik abiatuta, bueno, zuen sareetan edo webgunetan sartzen hasten bagara, behin baino gehiagotan irakurriko dugu bizitza ona kontzeptua. Zer esan nahi duzu bizitza ona kontzeptuarekin? Bai, bueno, bizitza ona guretzat bada behintzat utopiarako leku bat, ez? Batzuetan ere, bueno, guk askotan aipatzen dugu badaukagula imaginazio krisi handi bat. Gure gaur egungo gizartean eta joan garela egokitzen, ez? Eta uzkurtzen eta horren adierazle ere bada, gure ustetan, gure uteroen gaur egungo egoera, ez? Orokorrean baditugula uzkurtuak, baditugula, bueno, ez dakit nola esan, ez oso mindutak, oso ezkutuan eta azken batean horrek denak ematen du nola bizigaren horren, bueno, adierazle dire guretzat, ez? Beraz, guretzat hori, bizitza ona bada utopia moduko bat, joateko pausuz pausu ulertzen, gauza asko normaltzat jotzen ditugunak ez direla normalak, horien artean emakumeok edo hileroko daukagun gorputzetan hainbat eta hainbat min normalizatu daude, eta hauek ez dire normalak, ez? Orduan, hori guztiari, bueno, arakatzen goazen bitartean ikusten dugu badagoela bizitza onaren bizitzak jarraitzen duela, ez? Ez dakit nola esan, ez? Osea, naturak guztiarekin ere jarraitzen du bere saiakerarik hoberena egiten behin eta berriz, eta hau ez dugu nahi ahaztu. Orduan, hori guk oso abiatzen gera, ez? Saiatzen gera beti abiatzen, hemen guk bidasoan errotua gaude, Irunen zehazki gure ingurura begiratzen eta ikusten, bai guk eta bai gure ingurukoa ze behar ditugun. Bereziki, bueno, gure hildoa baden honetan, ez? Hilerokoaren kultura eta ziklikotasun guzti honen inguruan, horri nolabait soluzioak behin eta berriz bilatzen gabiltza. Orduan, hor bai goaz topatzen, beste modu batzuetan direla hori, besterikan gabe, komila artean, izatea lagun konplize bat, non posible dudan, nire uteroen inguruan hitz egin, ez? Direla gauza batzuek bizitza haundi horren goazen bidean, txiki, guk uste dugu txiki gauza asko egin dituzkegula benetan lasai eta eroso bizitzeko, balin bada uneetan, ez? Horlako zerbait. Enara, aipatu duzu, hasieran ez bakoitzak bere ikerketa bidea egin zenutela, dena hilekoaren inguruan mugitzen zela, eta elkarrekin lanean hasi zinetenan, zein izan zen agian nabaritu zenuten lehenengo kolpea edo utxune nabarmenena gaur egungo gizarte honetan? Bueno, oraindik ere ze gutxi hitz egiten den, eta badaude espazio batzuek ez dutela, ez da normala, naturala, eta gero da, ez da hola, ez? Osea, normala eta naturala batzuetan ere bai, oso pozik gaude, bagoazelako hitz egiten, badago lege bat ere bai, eskubide menstrualen inguruan, ez? Osea, badaude, ari gara, lan askori esker, eta beste hainbat kidei esker ere bai, lan handia egiten, baina oraindik ere pentsatzen dugu eremu guztietara iritsi behar garela, ez? Eta guretzat, igual, impactantena izan zen, eta puntxa handia eman zigun, enteratu ginenean, gure auzoan, zegoela eskola batean sartu zela, ez dut aipatuko, baina denak badakigu marka superkomertziala, ez? Tanpoiena eta konpresena emateko, supuestamente hilerokoaren formazio bat, ez? Eta izan zen, hain impactantea gure auzoan egotea, izan zen golpe oso fuerte bat, ze, guk pentsatzen dugu bestelako, ez? Elikadura terrible, elikadura txatarrako beste enpresa batek izango balu, ez? Goazen batera nutrizio txarla bat ikasketa batera, ez? Denak esan dago neuken, no, ez? Baina hau, hola pasatzen da, eta ez zegoen ezer nolabait honi aurre egiteko. Eta hortikan sartu genuen nolabait gure proiektu
serioena edo formalena, eta ja horrekin hasi genuen ibilbidea. Ordan hor inpaktatu zigun zegertu zegoen, nolabait, historia guzti hau, ez? Merkantilizazio, eta bueno, badakigun marka banatzean dagoen historia guzti hau auzoan genuen. Badituzue zuen, lan hildo ezberdinak, baina hori baino lehen, bai pixka bat irakurtzen aritu naizenean, atentzioa deitu ditez, jolasarekin ikasten duzuela, azpimarratzen duzuela, eta bai galdetu nahi zuna, zergatik jolasarekin, eta zergatik, zer esan nahi du jolasarekin ikasteak? Bai, lehen igual aipatzen genuen ere bai, ez, bizitza honaren hildo honetan, da berez, abiaialatik guk asko inspiratzen gera, hango herrialdeko resistentzian dauden emakumetaz, eta aurkeztu ziguten, buen bibir deitzen dena, ez, dela guztizo kontrakoa bienestar, ez? Orduan, hoien aipatzen didazun honekin, jolasa da oinarri pedagogiko eta oso garrantzitsua guretzat, ze uste dugu heldu hoi hainbat gauza lapurtu dizkigutela, poliki, ez? Eta bien artean badela jolasa serioa, esaten diogu guk, ez da jolasa jauja, baizik eta guk metodologia honen bidez saiatzen gera profesionalak izaten, ze bagara, eta albalin badugu goxatzen, ez? Hau ere bai, aztu dugulako eta azkenean denbora asko pasatzen dugu bizitzan enpleguan edo lanetan edo dena delakoan, eta uste dugu, hau, alik eta modu goxagarri batean egin behar dugula, eta nolabait ere profesionaltasunaren edu hau ere zalantzan jarri, ez? Baina esan bezala, hau badauka teoria oso bat, jolas serioarena, zen ez dugu asmatu, baina bai saiatzen gara aplikatzen ez azteko, bizitza motxa dela, eta lortzen bali madugu gure iraultza egitea, xamurra, eta gainera jolasean, hori guztia ematen dugula. Enara, esan duzun horretatik tiraka, azkenean goxotasun horretatik lan hildo ezberdinak ireki dituzue urte hauetan zehar, eta agian, pixka bat sartzen joango gara hildo horietan, lehenik eta behin nola banatzen dituzue zuek hildoak, ze hildo ezberdin banatzen dituzue? Guk esan bezala hori, saiatzen gara egoten oso adi gure eskualdeko beharretara, horre bagaude saretuak bedezeko elkartearen baitan, gaur egun gaudela 9 kooperatiba denak ekonomia sozialean aldatzailearen bueltan gaudenean, orduan horre energia asko jartzen diogu sarean, seguretzat kolektiboan lan egitea badautu ezinbesteko, ez dugu garai hauetan, beraz hildoak goaz, baditugu gure hildoak, baina gero nolabait goaz txertatzen ere bai bestelako proiektu handiago batzuetan edo ez, baina gaur egun bai dira hilerokoaren kultura, ekonomia feminista eta ekofeminismo. Eta berez, hau luze izango zen kontatzeko, baina saiatuko naiz laburtzen eta sintetizatzen, baina bai ikusten ditugu hiruak, badaukatela zentzu komun bat, esaten dugun, behin eta berriz, ekartzen dugun bizitza honen bidean, ze azkenen ari gara esaten, konexioa gure utero eta gure ziklikotasunarekin. Gero, ekonomia feministak ekartzen digun markoa da, jarri arreta bizitza sostengatzeko dauden lana zaratago bestelako lan guztiei direla, milaka, eta badakigun bezala, emakumeok egiten ditugu oraindik ere asko, ez? Eta gero, azkenik, logika berdina jarraituz daukagu ekofeminismoaren markoa, gaur egun ari garela hasieran gaudela, nola baite, baina bai ikusten dugula dela amalurra bera, haizea, ura, ez? Ematen dizkigunak baldintzak hori dena eman dadin. Horrela ulertzen dugu gure ibilbidearen logika, eta nolabait lerro bakoitzan baditugu proiektu espezifikoak, esan bezala batzuek adibidez orain bagabiltza hori bidasoako ere labore txingu direken elkarlanean elikadura burujabetza, ekonomia feminista, ekofeminismo, hau dena goaz elkarrekin lantzen, denak elkarrekin esan dako, ez? Bizitza honez da kontzeptu bat de, bai, nik ezango bizitza ona, eta etxeta jola beste hitz pasatzen zaien, ez hemen hitz egiten dugunen bizitza honaz, obviamente ari dira kolektiboan, eta ez bakarrik hemen, baizik eta albalin badugu beste lurraldetan, eta bar, ez? Hildo horietako bat, aipatu duzu ekonomia feminista dela, eta entzuleren batek ziurrenik galdetuko zer esan nahi duen ekonomia feminista bat izateak zer baldintza ekarriko dituen edo zein oinarri dituen. Kontatuko zen eguke pixkatxo bat? Bai, ekonomia feminista motxean, niretzako oso adierazgarri izaten da izeberg batean pentsatzean, ez? Izotz mendi batean. Orduan guk normalen ikusten duguna edo arreta jartzen dioguna, izaten da goiko parteari, ikusgarria denari. Hor dago kalea, dago enplegua, dago produktiboa deitzen digun hori, ez? Bai, dago hegemonia bat, kapitalista noski, baina izotz mendiak badauka beko parte bat, eta hor beko partean ematen dire zaintza lanak erreproduktiboa deitzen diogun guzti hori.
Orduan, ekonomia feministak laguntzen digu arreta jartzen guztieri. Zegoiko parte hori etzen existituko beko partean sostengatzen duen guzti hori gabe. Eta nolabait hor gainera ekonomia feministak baditu hainbat eta hainbat kapa, ze pentsatu dezakegu hemengo, gure lurraldeko emakume, izotz mendiaren beko partean daudenak, baina badao bere berago. Guazarakatzen eta topatzen alditu oraindik ere berago hori guztia eman gabe, gu nolabait ez ginen, ezingo genuke egin gure ekimen produktiboa egunerokoan. Orduan guzti horri garrantzia ematea da ekonomia feministaren proposamena, oso labur esan da. Eta beste hildo nagusi bat, eta behin baino gehiagotan aipatu duguna, eta hortik abiatu zena, bada hilekoaren hildo nagusi bat. Bide hori luze egin duzue, eta bai agian pixkatxo bat joango garela tartekatzen, hasieratik aipatzen joan garelako gu ziklikoa garela. Zer esan nahi du zikliko izateak eta zer suposatzen digu? Hilerokoa daukagun gorputzak ziklikoa gara, hilerokoa jisten zaigun lehen une horretatik, ez? Eta honek talka egiten du, lehenbizi esango dut, gure gorputzaren barruan, gure gorputz osoan ematen da eguneroko prozesu bat, non, segun eta zer fase hormonalean gauden, sentsazio batzuek, energia maila batzuek, sormenen aukera batzuek, eta bar dauzkagun. Gu bizigaren ez sistema lineal batean, esaten duguna egunero garela alai, produktibak, atope, bla, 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 une oro talka egingo dugu ziklikotasun honekin. Orduan hori da, motxean ere, ziklikoak izatea, guk askotan aipatu dugu, kontzeptu bezala ere bai, violentzia lineala. Ze badakigu hainbat eta hainbat violentzia ditugula, eta hau badakigu ez dela igual urgentena, ez? Premiazkoena edo baditugulako beste hainbat, baina pentsatu behar dugu eta kontziente izan behar gara, hor violentzia hori badagoela egunero gure banda sonora bat bestela, ez fondoan operatzen. Zegu batzuetan ez daukagu nahiko genuken energia, edo ez daukagu berriz ere produktibora guztia dagoela bideratua, ez? Eta behatzen malima dugu gure zikloa, ikusten dugu noski energia mailak ezberdinak izan ditzazkegula, eta gainera energia horiek egon daitezkela bideratuak adibidez barne hausnarketa batera. Eta horrek zenbat balio du, ez? Orduan hori da, ziklikoak izatea eta baita ere kontuan izatea, hori bizitza bera badela ziklikoa, eta ez dela ere beste lerro maltzurra hau de orduan eskola, institutua, unibertsitatea, lana, ezkontza, ez? Guztiatik bagoaz ateratzen poliki-poliki, baina badaude bilinetasun hauek, guretzat oso bortitzak direla, erabakitzen dugunean bizitza beste modu batzuetan egitea, ez da. Hilekoaren bidean jarraituta pixkatxo bat, hasieran aipatu zuen auzoan sartu ez konturatu zinetela, formakuntza hori jasotzen aritu zirela ikasketetan. Nik ere jaso nuen. Talde horren partetik ere? Enpresa horren partetik barkatu. Bai, jaso nuen, bai. Eta suposatzen dut, zuek bide hori ere formakuntza bidea egingo zenutela ikastetxeetara iristea lortu duzue? Bai, oso pozik gaude, hori da gure, proiektu nagusietako bat, ze aurrak, hain dire ederrak, beti egia esaten dutenak, ez? Eta proiektu horri esker, bai, eskoletan, 5., 6. maila egiten dugu, eta baita ere beti, ezinbestekoa, esan berri horrezkoa, gure programaren baitan irakaslekin eta eskolako heldu guztiekin saio bat egitea, ze azkenean gu gara behin joaten garenak, baina egunerokoa beraiek daukate, beraz, bai, hildo horretan, badaukagu argitaratua bideo bat, badakigula gainera ere hortikan mugitzen dela, gure material guztia publikoan dago, guretzako hau da zabaltzeko, premia zabaltzeko zerbait, beraz hor hainbat eta hainbat material sortu ditugu, pegatinak eta bar, eta bai eskoletan lan hau egiten dugu, eta azken garaian ere, justo Larunbatean Gasteizen egon ginen, aurren erabekin ere saioak egiten ditugu emakumeen etxeetan, ere saio zoragarriak, ze hor nola baiteko, sortzen den konplizidadea oso ederra da, eta momentu horietan esan bezala, irekiak daude, ez? Nolabait gauza batzuei zalantzarik gabe, ez? Duok gauza batzuek asko kuestionatzen ditugu, baina horrek gauza batzuk esatua, klaro, bai, eta jazta, zorban oso ederra da. Eskoletan, bai, gogorra, baina ederra. Eta eskoletan, atentzioa gehiago ditu bai, nik ere, formakuntza ezberdinak jaso ditut, baina ez nuen
ez nekien behintzat edo ez dut uste nire irakasleek inoiz formakuntza horietako horik jaso dutenik, behintzat, hori, enpresa hauetatik datozen puntuetan. Nolakoak izaten dira formakuntza horiek, zer jasotzen dute irakasleek? Irakasleekin saiatzen gara beti egiten saioa ikasleekin egin da gero, horrela ere posible diogu trasladatu zehazki ze pasa den beraien gelan. Formazio izaten da, desente oinarrizkoa, ze irakasleak zoritxarrez denbora oso gutxi daukate kontu hauei dedikatzeko, eta orduan izaten da pixka bat konpaktua dena, baina bai saiatzen gara kontatzen berriz ere aurrekin zertan ibili garen, eta zeintzuk diren nolabait oinarrizko printzipio batzuek dela, azkenen aurrak beraien gana joango direla hilerokoaren inguruan dagoen zerbait dagoenean ez, eta kontsideratzea beraiek direla referenteak zentzu horretan ere. Orduan ematen dizkigu nolabaiteko oinarri batzuek beraiek lanketa jarraitzeko hori da beti gure nahia, ze uste dugu hori 2 ordutan, orduta erdin, ez dagoela denbora nahiko benetan honek duen garrantzia emateko, ez? Beraz, hortan hori saiatzen gara, eta aipatzeko ere bai, oraindik ere, eta hau jendeari inpaktatzen dio, aurrek nazka, lotxa eta mina errepikatzen dutela behin eta berriz, jakinga bere batzuek zer den hilerokoa. Hemen ez? Batzotan gero esaten dugu, bai, asko egin dugu, eta hori baloratu behar dugu, eta atope, eta aurrak oraindik ere hori esaten dute. Behin eta berriz. Ere trasladatzen diogu, ze batzuetan esaten dute, pues hemen dena ondo, orduan ze egiten dugu honekin, ez? Nola, ze iritzen zizuen. Aurrekin formakuntzak, banatzen dituzue klaseak nolabait aldekatzen dituzue, edo suposatzen dut horre denak elkarrekin egiterako kasuan dinamika berezi edo arraroak ere sortu daitezkela segun zeinentzat, ez? Segun ze ikuspuntuetatik begiratuta. Bai. Hasieran bai egin genuen hausnarketa sakona, ea banatu edo ez, erabaki genuen ezetz, erabaki genuen hau benetan gizarte guztiari eragiten dion zerbait dela, eta denak izan behar dugula informazio berdina, eta bai, dinamika, egia esan, dinamika oso politak suertatzen dire, badaude denetari, badaude batzuek zorabiatzen direla, badago horrin konstiente bat, batzuetan gorputzan ere operatzen duela, maila batzuetan ezin ditugunak olertu, eta saiatzen gara hau ere oso asko babesten, eta gero hori zalantza batzuek, mutiko batzuek hori 5. eta 6. mailak ez dakitela zertazari garen, ez? Eta hau, bada adierazgarria, eta gero oso xamurra den zerbait gertatutzen zaigu dela, mutilak nahi dutela jakin zertan lagundu dezaketen, ez? Eta prestotasun hori taldean hitz egitea, eta zuri ze gustatuko litzaizuke, eta hau da, guretzako gertatzen zaigu, ez da beti gertatzen, baina batzutan gertatzen denean da ederrena, ez? Ikusi ja jatorriz ulertzen dutela, zerbait behintzatez, ulertzen dutela hor arreta bat jarri behar dutela, eta badaudela prest hor egoteko, beraz, bai, denetari gertatzen da, baina orokorrean saiatzen gara asko babesten, ulertzen dugulako ere bai aurrentzako badela, gai bat delikatua, denotzat bezala, eta oso, modu eraginkor eta xamurrean jokatzen, bai, benetan ez berriz ere ez izateko, bai, etorri ziren bi, eta orduan mareatu ginen denak, eta orduan ez, gu beti bilatzen dugu ekiditea traumak, porque azkenean hau, bai, da, hilerokoaren lagunak egin behar gara, hori da beti gure mezua, eta bakoitzak baditu bere ritmoak, bere prozesuak eta bere motxila familiarrak, direla batzutan tremendoak, ez? Eta hilekorik ez duten pertsona horiek galdetzen dizuetenean zertan lagundu dezaketen, zein izaten da erantzunaz, entzule batzuk ere agian izango dute oraintxe bertan kuriosidade hori. Gure ustez, eta hori da orokorrean, ikustut galdetze horren inguruan, dela oso polita, egiten ditugunean komentario batzuek ere bai arakatzea, bai oso polita da, eta gero ere bai hor, saiatzen gera ez, hilerokoa daukaten hori, esatea egitea ariketa eskatzea. Eskatzea zehazki, ze behar dugun, batzuetan ere, nola hori ez, esaten duguna daramagun barruan, isilean, bla, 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 ere ez gera usartzen de, ze behar dut. Eta orduan hori eskatzen esplizituk. Orduan horrelako elkarrizketak sustatzen ditugu behintzat denbora txiki horretan. Enara pixkat bukatze aldera, bai galdetu nahi nizula ere, irakurri dudanagatik ginekologia lantzeko ere taldeetan egiten dituzuela lanketak, zer izaten da ginekologia lantzeko prozesu hauek nolakoak izaten dira?
Bai, bueno, aipatu beharra daukat guzti zintzoki pandemia sartu zitzaigunean bizitzan, ez geroztik ez dela hildo bat asko landu dugula, hor uste dugu gorputzen urrunkerak eragin handia izan duela, guretzat, gure hildo maitea da hori, ze pentsatzen dugu ez, behin hasten garela hilerokoaren ikerketan eta gure gorputz propioaren behak eta honetan, hurrengo pausua badela uteroa eta uteroaren barruan gertatzen diren hainbat kontu, eta hori elkarrekin esploratzea, ez bakarrik hilerokoa baizik eta beste hainbat prozesu gaitz, patologia dena delakoan sintoma hori dena taldean egitea autokudeatuta nolabait, oso prozesu ederrak izan dira, egin izan ditugunak, eta hemendik ere gonbita, Euskal Herriko txokoren batetik elkarturik eta horrelago gotxi bali daude horrelako prozesu bat egitea, benetan oso ederrak izan ziren, eta badaukagun, hori jarraitzen dugu gure esplorazioa nolabait, baina izan beste taldean, ze hor badaukagu esklabutza historia guzti bat, gure genital eta uteroen barruan, oso interesgarri, baina oraindik ere oso gutxi dakiguna, eta uste dugula dela oso garrantzitsua gero joateko poliki hasieran esaten dituen min normalizatu guzti hauek gure gorputzetatik ateratzen. Eta bukatzeko denara, aipatu gabe ez nuen utzi nahi ez, baduzuela aplikazioa zikloan izeneko aplikazioa, elkarlanean ari zaretena egiten, eta, aplikazio honetan, askotan entzun izan dugu ez, emakumeok zikloa, grabatzen edo juteko aplikazioak badaudela, eta zikloan horietako bat da, baina horretaz gain ere gauza gehiago ditu ez da, nara? Orain dela ja denbora bat, urte bat ofizialki martxan jarri genuen, baina ja urteak genera matzan aurretik, ze aplikazioarena oso zaila da. Eta, metzarekin gaude elkarlanean, bere parte teknologikoa eta guk edukien partea dara magu, eta zikloanen berezitasuna, guretzako bada hori euskera hutsean dagoela, ikuspegi feministakin, eta oso garrantzitsua software askean, eta horren ondorioz datuak bakarrik guk eta iametzak ditugula, gorputzak eta iametzak. Eta honen helburua gustatuko litzaiguk ere, ikusiko dugu, baina ze pasatzen den, noizbait, hemendikan urte batzuetara, Euskal Herriko marko hartuaz, egitea horrelako hilerokoaren ikerketa bat, egin ditugu aurten frogatxo batzuek, eta bereziki gonbidapena, jake emandia zuten aukera hau, falta zaizkigu iparraldean eta Araban erabiltzaileak, eta baita Nafarroan berriz ere hemen pixkat Gipuzkoa zentrista gabiltza, beraz ere, registrorako aplikazioa hortzen, eta jakin, helburu horrekin goazela poliki aurrera. Enara, eskerrik asko mundu honetako zatitxo bat behintzat ekartzeagatik, sartuko bagina luze joateko aukera izango genuke eta ea beste batean hartzen dugun beste kafe bat. Mila esker zu ere bai. Eskerka bat, Enara. Adio. Ikusten ez dugunaren gainean izen berriak idatzi loren hizkuntzan erabaki artean hau zertan Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko beharrotxaz, ez jakit. Atzo, arratsalde osoa igaro nuen nire azkeneko TikTokeko bideoaren estatistikei begira. Eta zergatik galdetuko duzue. 120 like baino ez zituelako lortu.
Eta etzen ez trendinetan sartu, ez viral bihurtu, eta nire buruan esaldi bakarra zegoen. Porrot egin dut. Baina, hemen doa galdera. Zergatik sentitu nintzen horrela? Zer da benetan guretzat porrota, sare sozialetan? Eta lehen pantailen gauza horrekin pentsatzen egon naiz. Gauza bera da 120 like jasotzea euskal sortzaile batek edo 12.000 estatu batuetar batek. Eta batez ere, noiz bihurtzen da like kopuru bat gure autoestimuaren neurgailu. Eman ohi duen minaz, soi kontatzeko gai, egun batean hautsi zango nahi. Eta orduan, kuadriako WhatsAppa ireki eta galdera simple bat bota nien lagunei. Neskak, zenbat like behar dituzue publikazio bat arrakastatxua dela esateko. Eta erantzunek harritu egin duten. Noski batek 282.000 jarraitzaile ditu TikTokean. Wow. Beste batek ordea 500 jarraitzaile Instagramean orduan. Ondorioz batzuek 100 like nahikoa zituztela esan zuten, eta beste batzuk berriz 1000 like, eta beste batek 10.000tik gora baino ez dituela onartzen beraz. Hor desberdintasun bat bazegoen, baina zergatik ez dugu inoiz galdetzen norentzat den hori arrakasta. Eta batez ere, une batez geldituta pentsatzen dugunean, zergatik diogun porrota hori dela, 120 pertsona, laik eman zuten pertsona horiek sartuko bagenitu taberna batean, jende pila bada. Aretoa bete eta egongo litzateke, eta jende asko da, baina sare sozialetan badirudi ez dela nahikoa, eta zergatik. Esango nuke, merezi duela gure belaunaldiaren paradoxa honi begirada sakonago ematea, ze historio batekin hasi naiz, fikzio batekin hau ez zitzaidan niri gertatu, baina askoren errealitatea da, eta laiken esklabo bihurtu garela esan genezake, baina gero laikorek jaso ondoren nola sentitzen gara. Askotan utxik sentitzen gara. Laikak niretzat karameluak bezalako dira momentuan gozoak, baina laster goze gehiago ematen dute. Guziz ados nago honekin, ze askotan pentsatu izan dut begira, ze kontua, ni 84.000 garren urtean jaio nintzen, 31 urte dauzkat, eta askotan pentsatu dut, eskerrak ni DBH-en nengoenean ez genuela Instagramik, eta orduan ez nintzela laiken menpe bizi, edo ez nuela presio hori. Baina hori esaten diot nere buruari, eta badakit hori esaten dio danean trampetan ari natzaiola neure buruari, ze nik orain, 31 urterekin, edukiak igotzen ditu danean sareetara, nik ere begiratzen dut, story batek zenbat ikustaldi izan dituen, edo, agian niri gertatzen zaidana orain ez da like kopurua baizik eta begiratzen dudala pertsona zehatz batzuek. Ni ere hori xari nintzen begiratzen. Eman dioten like edo ez, agian ez da hainbeste kopurua, baina bai, pertsona honek ikusi du eta gustatu zaio nere argitalpena, hori ere gertatzen da. Baina laiken mende bizi gara. Eta gainera, aipatu duzun horren arira, niri askotan gertatu zait, historio bat igo, eta 5 minuturo begiratzen ari zara, ea nork ikusi duen, ea zenbatik, eta agian aizaizu aixola ere, baina igarotan ditugu denbora pila bat horri begira, eta nik bai uste dut laikenpe bizi garela. Baina nire galdera da, ze kristo gertatzen da gure garunean edo burboinan, norbaitek gure historiarriz edo TikTok edo dena delakoari like ematen dionean, zergatik sentitzen gara horrela? Izango da, ez dakit, nik termino neurologiko hauek ez ditut ezagutzen, baina sortzen du agian gure garunak serotonina, oxitozina edo dantana dalakoa. Bai, ze zientifikoki frogatuta dago, like bat jasoten dugunean, gure garunak dopamina askatzen duela, hain ezaguna den dopamina hitza, plazeraren sustantzia. Eta dopamina omen da, gure garunean sortzen den neurotransmisore bat, eta plazerrarekin, motivazioarekin eta sari sentsazio horrekin lotuta dago. Orduan, zerbait gustagarria gertatzen zaigunean, adibidez, nire kasuan txokolatea jaten dudanean, dopamina askatzen du nire gorputzak, eta horrek gozamena sentiarazten digu. Horregatik bilatzen dugu
berriro errepikatze hori gure garunak sari gisa interpretatzen duelako egoera hori. Eta oso ohikoa da, sexua praktikatzen dugunean, drogak hartzen ditugunean, eta abar, dopamina bera askatzea. Horregatik, like bat jasotzeak eta droga bat hartzeak, esan genezake antzeko erreakzio kimikoak sortzen dituela gure garunean. Wow. Esan genezake beraz, laikak direla 21. mendeko droga berria. Eta hortxe dago azalpena. Horretxegatik bilatzen dugu etengabe urrengo laika, eta horregatik askotan naiz eta 100, 200 edo 1000 laik jaso, gehiago nahi dugun beti, eta gehiago, eta gehiago. Zer gertatzen da, eta hemen arazoa, laikek dopamina askatzen dutela gure garunean bai, baina errefortzua negatiboa dela. Beti gehiago nahi duzula. Eta gazte askok horregatik dute hasieran aipatzen nuen egoera horretan, ez? Autobalio konplexu bat garatzen dute laik kopuruarekin lotuta. Arratsalde osoa egon zaitezke pantailari begira, eta ziurrenik arrakastarik ez baduzuk igo duzun bideo horrek, ezabatu egiten dute. Eta Goiurlina aipatzen zenuela, ez da berdina agian guk orain izan dezakegun bisioa honekiko edo gazte batek, nerabe batek izan dezakena. Espainiako Osasun Ministerioaren azken datuen arabera, Espainiako nerabeen 21,3% arriskuan daude interneten mendekotasun bat garatzeko. Eta batez ere sare sozialetan ematen duten denbora horrengatik. Eta ez da soilik sarean denbora pasatzea. Da, lorduak galtzea, kontzentrazio arazoak izatea, antxitatea, autoestima baxua. Hemen kontzeptu asko daude, eta nik itortu behar dizuet, nire gertatzen zaidala, kontzentrazio arazoarena bereziki. Uste dut galtzen ari naizela, gaitasun hori, eta egia da, orain, etxean zinemareto batera joten balin banaiz noski ez, baina etxean balin banago, eta gau batean, ostiral gaua da, pelikula bat jartzen dut, eta daukat, pantaila handian pelikula, baina pantaila txikia eskuetan. Eta agian pasadira 10 minutu, eta pelikulan gertatu da zerbait, aurrera egin du tramak, eta ni nola mugikorrari begira nengoen, ez nahi hartu. Eta berez, gero esango dut zer egintzen nuen atzo? Pelikula bat ikusi nuen. Eta gezurra da, ez nuen pelikula ikusi. Hasierara itzulita azkenean gure identitatea, gure balioa, gizartean dugun lekua, sareko zenbakietan oinarritzen ari gara, eta hori errealitatea da. Eta errealitate hori oso arriskutsua izan daiteke, batez ere nahi patzen nuenan garapen fasean dauden nerabe horientzat. Eta hasierara itzulita ez, zer da arrakasta, nork definitzen du zer den arrakasta. 10.000 like jasotzea, ala norbaitek zure bideoari esker barre egitea esaterako, edo agian bideo bat egitea eta zure burua adierazteko espazio bat izatea, da benetako arrakasta. Sare sozialak tresna izugarriak izan daitezke konektatzeko, ikasteko, sormenan partekatzeko eta beste 11.000 gauzetarako, baina tresna horiek ez gaituzte definitu behar eta ez gara gure like kopurua, ez gara algoritmo batek baloratzen duen edukia. Beraz, hurrengoan zure bideoak birala bihurtzen ez direnean gogoratu agian 120 pertsonak egin dutela klik zure edukia gustoko dutela esateko, eta lehen aipatzen nuena, ez? 120 pertsona areto batean bilduko bagenituzke, segurazki asko izango liratekela eta gogoratu zuzarela haien arreta daitu duena eta haien eguna alaitu duena edo behintzat bat, tira, irritifar txiki baten arrazoia izan dela. Eta zer egin dezakegu, ez dakit, honi buelta emateko, ze sare sozialetan gaude eta noski horregoten jarraituko dugu, eta arazoa ez da TikToka erabiltzea edo Instagramen edukia igotzea, arazoa da nola bizitzen dugun hori, eta batzuetan
batira beharrezkoa izaten da aplikazio istea eta beste zerbaitetan murgiltzea. Ez dakit, detox digital erradikala ez, baina bueno, zerbait egin behar izaten da, ez dakitzuek zerbait egin izan duzuen. Ba, nik egia esan ez, beti pentsatzen dut zerbait egin behar dudala, hemen badugu gaur kanpoan da, baino astelenetan gurekin izaten dugu Imanol González Gurrutxaga, eta Imanolek askotan Instagram desinstalatu egiten du, eta batzutan nik esaten diot Imanol, ikusi duzu bidali dizudan bideo hau, eta esaten dit, ez eske, kenduta daukat Instagrama, egia da, handik 3 egunetara galdetzen badiot, ja berriro instalatuta daukala, baina egiten dituela hori aplikazioa mugikorretik desinstalatzeko esfortzu hori gero behintzat, irikitzen duenean pantaila edo hartzen duenean, ez edukitzeko Instagram hor bertan, eta orduan ez sartzeko. Nik bai probatu izan nuen blokeadore horietako bat esaten diozuna, nik Maximo TikToken egun osoan ordu bete pasako dut, baina klaro, esaten dizu, ya está, ordu bete pasada, atera, eta esaten dizu, bueno, luzatu. Bueno, bideo hau ikusi eta luzatuko dut. Tal, ezagize. Baina, bai, egia nire gehiago izan dela, utziko dut beste gela batean, eta ez dut ikutuko, ezagizen denbora pasa arte. Eta saiakera gehiago izaten da, hortik nik azkenean etxetik egiten dedako lan, eta bada arrisku handi bat mobila hor dakatelako. Orduan bai izaten da, sukaldean jarriko naiz lanean, eta gelan eukiko den mobila, jarriko naiz beste gela batean lanean, eta beste izakin uruntziko den mobila, ez eukitzeko eskura, baina nik pixkat denetatik ikusi dute, justu aurreko astean eukinun lagun batek. Ez denbora gehiagi pasatzen mobilan, eta bada pertsona bat, nahiko gutxi erabiltzen duena mobila, baina erabaki duna bere mobila txuri beltzean jartzea, ez eukitzeko adikzio hori. Desanien, bale, eta funtzionatzen ari zaizu, ez, eske Candy Crushean adikta nago. Ja, bueno, eta desantzian, gaina eske luzatzen ari zait denbora pixkat, ze Candy Crushea kolore gabe zaiago iten nahi zait. Igual, zure arazoa ez da koloreak eta da Candy Crush desinstalatzea. Eta teknika horrena bera bentzatu. Baina bai, txuri beltzen ikustearena ere askotan entzun dudan zerbait izan da. Bai, bueno, teknika desberdinago de, baina nik asko eskertzen dut orain, adibidez, detox hori, baino behartua danean. Hau da, nik nire kabuz ez dut egingo. Ez dut, badakit, momentu honetan, adikzio puntu bat badudala, eta gustatzen zaidala bereziki Instagram kontsumitzea, eta jarraitzen dudan jendearen eduki hori ikustea, argazkiak ikustea, bideoak gustatzen zait, eta orduan puntu horretan nago, eta egia da, mugikorra beti eskura daukadala. Orduan, nik ez dut erabakiko, ez erabiltzea Instagram. Momentu honetan, adikzio puntu honetan ezin dut. Baina, adibidez, hegazkin batean sartzen banaiz, eta ez badago wifirik, eskertu egiten dut. Zinemara joaten balin banaiz, edo antzerki batera, eta orduan esertzen naizenean modu avion jarri, eta mobila izkutatu, eta behartuta nago, ordu terdi, 2 ordu horietan mugikorra ez ikutzeak, detox behartu bat da hori, ez dut nik erabaki, hau da, egin behar duzu, bai ala bai, edo kobertura gabe zaudelako, edo antzoki batean zaudelako, baina gero konturatzen naiz eskertu egiten ditu dela, detox horiek. Nik kontatu nahi nizuen zenik behin, esan nion ere buruari, detox behar dut, eta egin nuen Instagrama desaktibatu. Instagramak badu aukera bat, ezabatu beharrean, desaktibatu egiten duzula, eta zure kontua ez dago ikusgai inorentzat. Eta esan nuen, hori egingo dut, TikToka borratu nuen, dena borratu nuen, eta nire existentzia etzen existitzen sare sozialetan. Eta lagun batek, nahiko ondo eman nuen egia esan, hasieran ez, baina gero bai, baina lagun batek esan zidan, goretik badakizu, 30 egun baino lehenago ez baduzu kontua aktibatzen, betirako ezabatzen duzutela kontua. Haze presioa. Eta noski 29. egunean aktibatu egin nuen, ze esaten nuen, eskazken finean hor dituzun jarraitzaileak gertukoak direla, baina ez ditut galdu nahi, hor dituzun oroitzapen guztiak, artxibatuta gelditzen diren historia, argazki guztiak, ez ditut borratu nahi, eta orduan esan nuen, eske desaktibatuta ere, behartuta gaude berriro aktibatzea eta berriro ere gurpil horretan sartzea. Eta hori gure lana ez dela oinarritzen soilik horretara, gure lanetan erabili behar ditugu sare sozialak, bai, gure eginkizunen parte da, baina
ez gara eunean influentzarrak. Eta eskerrak. Eta ez daukagu presio hori, baina nik hori askotan pentsatzen dut baita ere, ikusten dudanean agian inguruko norbait jarraitzaile asko biltzen ari dela eta bihurtzen dela influencer eta agian utzi duela lana eduki sortzaile izateko eunean pentsatzen dut. Orduan bai laiken presioak izan behar duela izugarria, ze zure alokairua ordaintzeko dirua behar duzu, eta diru hori horren baitan joango da. Kopuru gehiago, jarraitzaile kopurua handiagoa belin bada, zurekin jarriko dira harremanetan enpresa gehiago, zuk produktuak saltzeko, eta orduan hortik zuk komisio bat edo eramateko, eta pentsatzen dut presio hori ere ezakit izugarri izango dela. Bai, ez dakit, nik uste dut gaur egun oso zaila dela esatea, sare sozialak ezabatu egingo ditut. Beste erabilera bat ematea edo ordu kopuroa gutxitzea, bai, baina guztiz ezabatzea... Oso zaila, ni saiatu naiz, zu saiatu zea, eta nik uste badagoela inguruan beti ez gaur kenduko dut, edo haber noiz arte aguantatze duten ikusi gabe, baina zure inguruak hainbeste kontsumitzen duenean, zuk esan dezu, nahi manolek entzen dut, bidali dizut bideo bat ikusi dezu, ez, taia daukazu hori buruan, eta dezu, ikusiko dut eta tal, orduan, da zaila inguru guztiak hortan oinarritzen denean, eta ez bakarrik hori, hainbeste gauzataz konturatzen zea, sareetatik bakarrik, dela kontzertu bat, dela antzerki bat, ez balin badezu zuk bilatzen kontzienteki Googleen, ziur sareetatik egunen batean edo bestean aterako zaizula dezakizet talde kontzertu dauka. Eta orduan agian sarrera erosiko dezula, baina zuk bilatuz gero ez dezu aurkituko. Orduan bai dagoela gurpil hori osatuta ez usteko sareak ez da momentu batean. Bueno, baina esperimentuak eta egiten dituzte ikastetxetan, eta horrela, nik ikusi ditut, badago altxaburo izeneko ekimen bat, badaude inguruko ikastetxean era, saiakerak behintzat nik entzun ditut. Bai, duela ez hainbeste, ezakite pentsatzen dut ezagutuko duzuela, baina Ordiziako Janguren Institutuko DBH laueko 9 ikaslek eta 6 irakaslek No Phone Challenge erronkan parte hartu dute. Erronkak telefono mugikorraren erabilera arduratsuagoa eta osasungarriagoa sustatzea du helburu, eta erronka oinarritzen da astebetez parte hartzaileak beren gailurik gabe egotean. Ekimena astelengoiz batean hasi zuten ikasleek eta Mugikorrak Institutuko kutxa batean utzi zituzten, eta, dena den aurretik formazio saio bat ere jaso zuten. Hori garrantzitsua delako, horrako esperimentuak, horroko lehen esperimentu guztiek, eunetik zerora pasatzeko behar dezu pixka bat, pedagogia pixka bat lehenengo. Bai, eta parte hartzaileek onartu zuten lehenengo egunak arraroak izan zirela, esku utxik sentitzen zirela, eta hainbatetan automatikoki eskua boltsikura eramaten zutela, eta batean etzegoela mugikorra, eta esaten zuten, adibidez, kalean zeudenean, autobus geltokian esaterako, eta autobusa ez dator. Lehen bagian TikToken sartzen direla, eta orain batean ingurura begiratzen zutela. Bueno, ikasleentzat, lehenengo egunak zaiak, baina irakasleentzat ere pentsatzen dut, ez zela... Esken nik uste dut ez garela hartzen zenbat aldiz kontsultatzen dugun mugikorra egunean zehar, eta ikasleengan jartzen da foka, baina askotan helduok ere oso engantzatuta gaude gailu hauetara. Bueno, zalantzari gabe. Kaletik ikusten dugu, orain ja ez dela neraben kontu bat, gu ez gara, ni ez naiz nerabea, eta esan dizut nik ere adikzioa dudala, eta ikusten dudala nerean adibidez geroz eta mundu honetan sartuago dagoela. Nik nire amonari TikToka jarri nion behin, berak eskatuta, zarretxeko lagun batek esan omen zion, bai TikTok, eta etorretzaiten, eta goretik TikTok jarri behar diaz. Eta orain askotan amonaren etxera joten naiz, eta TikTokak ikusten arkitzen dut. Bai, 80 urterekin. Zer graciosa. De tu casa y las llaves de tu casa, abre mi puerta de toda. Tira, eta esaten zuten ikasle hauek? Esaten zuten lasaiago sentitzen zirela, kontzentrazio handiagoa zutela, harremanak bapatean aurrez aurreko elkarrizketetan oinarritzen zirela, eta bueno, esperimentuaren ostean askok esan zuten, beraien ohiturak aldatzen hasiko zirela.
nik pertsonalki ez dakit sinisten dudan. Ze esaten dizuen, nire saiatu naizenetan gero bapatean berriro jartzean, aste bete barru, beteko ituretara itzultzen zarela, eta nik uste dut kontua ez dela teknologia alde batera ustera, edo sare sozialek gaizki daudela ikustea, tresna izugarriak dira noski eta badakigu, baina tira, horrelako ekimenek egia da, pentsarazten digutela, eta batez ere formakuntza bat jasotzen badute aurretik, nik uste dut oso ondo dagoela. Eta amaitzeko eta hasierara itzuliz, nik uste dut agian laiken kontu horretara bueltatuta, agian bideo batek ez dituela 10.000 like jasoko, eta batez ere euskaraz ari bagara, baina ezakit lagun bat etorri bat zaizu esaten, bideo asko gustatu zait, edo bideoarekin barre egin dut, edo zerbait ikasi dut. Nik uste dut hori ez dela porrota, eta hori dela benetako konexioa, eta hori dela niretzat benetako arrakasta. Das las puertas del mundo. Agian beste baterako utzi beharko dugu, ze goizeko 12, eguerdiko 12 laizter iritsiko dira, baina ni oso kezkatuta nauka, eta esaten da bezala beste batean landuko dugu, agian Goreti zurekin, adin txikikoen presentziak sare sozialetan. Orain ja ez nago hitz egiten ari, pantaia kontsumitzen duenetaz, baizik eta pantaiako protagonistak diren horietaz. Ez dakit nola baimentzen dugun, hainbeste, nola planteatzen dudan. Nik badakit, ezagutzen ez ditudan 3 urteko ume batzuk zein eskolatara joaten diren. Eta agian ume horiek daude, Tolosatik 1200 kilometrora. Baina nola, bere gurasoak, influencerrak diren, jartzen dituzte semearen argazkiak, alabaren argazkiak, jartzen dute beraien informazioa, jartzen dute denetarik, eta niri beldurra eragiten dit, horrek guztiak. Eta batez ere beti dago atzean interes ekonomikoa. Hori da, zezuk erakusten duzu. Zure semea edo zure alaba, horren truke, dirua irabazteko, iragarkiak egiteko, publizitatea edo dana delakoa. Eta uste dut, iritsiko dela, uste dut aurren babesaren legeak badaudela eta lege horiek moldatu beharko direla, eta lege horretan aldaketa bat izango dela hori. Entzun dut, estatu batuetan egon dela horrelako saiakera bat, hainbat estatutan, eta benetan eduki sortzaile batzuk planteatzen ari direla leku aldatzea. Hau da, bizi banintz Kalifornian, eta Kalifornian debekatu badute, nire seme alaben edukiak igotzea ez, zure kontu profesionalizatu batean, agian jongan ez bizitzera Koloradora. Han lege hori ez bada existitzen. Hori. Estatu batuetako adibideak dira, eta askotan estatu batuarrak erotuta daudela pentsatzen dugu, baina gurean ere badaude. Euskal Herrian badaude. Adibide bat jartzearren, Gorka Iraizoz atletikeko atezaina zenak, 3 alaba dauzka, Gorkaren emazte ohia eduki sortzailea da, eta 3 alaba horiei buruz, oso errex dena jakin dezakezu. Eta dira, ez dakit, 15 urtetik berakoak 3ak. Eta dena jakin dezakezu. Eta badaude ere, niretzat, justu pertsona horretaz hitz egiten, neska horiek, azkenean gustatuko zaie bideoak egitea badaukatelako, hori, laikekiko dependentzia bat, nire amaren sareetan ezaguna naiz, baino dago beste bide batez, edo, nik badaude bide ezberdinak ikusten ditudanak, ez, badaude pertsona batzuk haien bizitza kontatzerakoan, seme-alaben inguruan zerrai kontatzen dutenak, irudiren batean seme-alabak agertzen direnak, eta badaude pertsona batzuk haien edukia, haien aurrak direnak. Eta da hain arriskutsua pertsona hoiena ikusten dena, zure aurra agertzen ez bada bideo horretan, zure bideoak ez dauka besteek dauzkaten arrakasta edo like berdinak, eta hor ikusten da berriro bueltatzen dela aurrak erakustera, aurren bizitzataz hitz egitera, eta da mundua ator dagoena.
Hemen azken 2 minutuetan ireki duzen, oso handia. Oso meloia handia da, agian hau landu beharko dugu, agian abokatu batekin, agian epaile batekin, agian sare sozialetan gu baino adituagoa den norbaitekin, ez eta gu nahiko adituak garen, eta landuko dugu gai hau ze benetan interesgarria da. Guk agur esan behar dugu, astelena da, hasi gara jazaren mundua dela eta ez dela pixkat horrela lasai eta goibel, joan gara animatzen, uste dut Josune Belezen Mendizabalek horrela txut energetiko bat eman digula, eta horixe, guk astelena aprobetxatuko dugula, eta espero dugula zuek ere horixe egitea bihar hementxe izango gara, goizeko 10:05 Naiz Irratian beti bezala. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Keep calm and bigarren kafea.